Kostaldeari jarraituz, Donostiatik Oriora joan naiz. Luis Mari Larraza eta Bitor Dorrontsoro. Arrantzale oriotarrak dira. Itsasotik eta itsasoan bizi dira. Ondo ezagutzen dute urak izan dezaken indarra. Errespetua zortzaiola diote. Horratzean ikuste ditugun argioiek pixka pixatuko dute, ba, ez? Bai, asko. Asko pixatu da ez tegit ziur izateko, baina ez tegit toneladak, ez tegit. 10 tonela, harri handi horiek asko. Biok arrantzaleak zeate, olakoik ikusia zenuen lehenago hemen, Orion? Bai, oanda 3 urteo, baina kalte gutxi jokin. Erdila egin, baina oanda 3 urte bai. Motor hori dontokin utzi zu. Kaimutur bat ola puskatzeko itsasoak indarrekin etorri beharko zuen, ez? Bai, itsasoa beti esateu nik aitu dakat, lehenko zarrai beti itsasoia errespetua. Hauan faktore asko zatu dira, Mariak oso bizik izan dira aurtengo bizinak. Eta gero baita ere itsasoa periodo handiko luzeko. Eta horrek esan edo, periodo batetik bestea zemat eta segundu gehiago, horromaz handu ja formatzea itsasoan eta horrek indar handu ja ikutzen. Periodo txiki dianen, olatua zarri etortzea, baina indar gutxi jokin da orduan kalte gutxi joitu. Eta zuen ustez zenbat tardatuko berriz kaimuturra konponduta ikusteko? Hau, izango udara. Bai, eh? Udara gutxin izango, Egaldik edo uste gaue, udara gutxin izango, ondo jartzea. Hor barrunga ditik harri hondi daudez, horiek ebeiratu gara ez. Ondo señalizatzeko, vaporek eta pagatzeko, aberik eziteko, horra, dioan butxak inda, ez da, nuzkarriko, baina, netzeko udara aliatuko, hori jartze ondo. Eta igande goizaldean hemen zondeten zuek? Ez, ni ez. Goiz osoan da ne artean, egunan zehar eguna indako azaldu gurizale ikusten, baina goizian aurrune gordun da gertatuko zanen ez. Nago bazpere aparte dotia eta gero ikustia. Zuak izute zer da itsasoa zakarra ikustea, ez? Alerta gorria dela eta neurri berezik hartu zenuten kofradian? Kofradien ez, porque han baborek eta kotxean egutzi ditugu eta orduan itsasoa hemendik herri joa luzia da eta beti gore jotzeko indara eta nagaldu ite eta han kuidadorik ez dago baboreken da orduan beti lasa joa loite. Eta kofradian kalte handiak izan dituzue? Txikiak, hor daudez, bi lau bate gabe pretziena botata, intolbatua sartuta pretziena botata, baina kaltiak txikiak hor. Barrua ez da... Barrua ondo ikusten onge eta barrua ez teka ezarri. Ez da, urak ehalki deskargatzeu eta ez da errezteka, barrun ez du ezarri. Oso kaltia oso txikiak hor. Eta zuen laneako honek ze eragina dauke? Olako denboraleak eta izateak, arrantza atea zaitezkete, olako... Ez, olako itxaso egin da, beti ezin lehen esan izuten gozela errespetu handia eta itxaso egin eta garko guren gehiago ja egualdik eta noren hartzitugu eta ja preparatuta gaudez da beti errespetu eta itxeko dizegoela itxaso handi dianen da beti itxia. Aterpea. Eta herrian, Orion ze komentatzen da gertatutakoa, jendea beldurrez dago berriz etortzeko edo ez, ohituta zaudete? Ez, Orion ez da, komentatit edo, biltze gana, ze pasan, ze estan pasa, baina hemen beste tokitan baina asko zu bildur gaurko gunen, asko zu gutxi do, porque atzeko hori inezkotikan ez dugu zeikin. Babixan zaudete, Zero babixen gaude. Da, hor hemen portiko gaurko gunen, bapore jadutzeko hau ez zelako gizto.